Gaurkoa da jaiotza berria deitzen beste ariketa bat, eta bilatzen duna da, ariketa praktikatzeunak edo, imaginazioen bidez, bizitu zala berriro bere jaiotza, minio bea gustatuko litzaioken sinesmenak txertatuta. Eta horrek, denak jo gustoko sinesmenak eta beste batzuk ez dinak hain gustoko. Ez dinak hain gustokuk aldatu eta gustoko bihurtu. Eta, Eta erreixa da oitia urko ez da ekit? Itia bai. Gukin dugu aurrena intugu aukeratu. Adibidez hemen jarrituguna ez, desiratua zara, maitatua zara, babestua zara, unibertsuaren alaba zela onartua zara, tabar, aurrena iten dioik aukeratu, zure barruan poza edo sortzautenak edo gustatzen zaizkizunak. Eta gero ariketan zehar ugaritan esaten dira. Honek ez du, belarra ez du urdina bihurtuko, ez? Mino, belarra gilen beste begi batzukin ikusten launduko dizu. Da bere onjar alea jartzau. Eta, ariketa ite hutsa nola atsegina den, momentu hori bintzatu atsegina izan da. Gio, zue bizitza aldatzeun, eta gio etorkizuna da, nik etorkizuna buruz ez dakit asko, nik dakit orain temen aldenokin egon. Ariketa honek, orain eta hemen eotioi atsegina itegu, ordu nin. Nire presno, gaurkoan ariketa egiteko urko. Gaur zui eskenia da. Ze bonita. Erki. Azteko prest? Bai, azteko prest. Jaiotza berria izeneko ariketak inasiko ga. Eta hortako ingo dugu begiak itxi eta guztua zauden inguru batek jarri, tzanta edo xerita. Lo hartzen bazu, zorionak alarma jarri ordula ordeneola, ze bestela berandu iritsiko zaurrengo bilerara. Ez du gehiagin portu. Guztua zaudelotan igual bertzulako hartuzu.